Aurtengo kurtso politikoaren barnean, Askapenak berriro ere brigadak antolatu ditu. Hauek joan etorriko internazionalismoa bultzatzeko Askapenak erabiltzen dituen lantresna politikoak dira. Hain zuzen ere, Euskal Herri langile antolatuaren borroka beste herrien borrokaz aberasteko eta gure herri borrokaren berri beste lurraldeetan emateko. Brigadak ez dira turismo agentzia bat, bertara brigadista lanera doa, hemengo egoera politikoa azaltzera eta bertakoa jasotzera, horretarako hitzaldiak eman behar dira, kronikak idatzi behar dira, eta bar, bestalde uztaila eta abuztua bitartean izan ohi dira brigada hauek, eta hegaldiak norberak finantzatzen du, datak eta bar zehazteko brigadakideekin hitz egingo da eta haiek adostuko dute hoberen etortzen zaien momentuan. Formakuntza bat jasotzea beharrezkoa da, maiatzan izan ohi dena, eta aldez aurretiko formakuntza eta baita brigada osteko lana ere oso garrantzitsua da, hemen beste herrien berri ematea, hitzaldien bidez. Aurtengo brigaden barruan egongo diren mugak izango dira Venezuela eta Bolivia, eta bertan landuko dira herri boterea eta herriak burujabe eta sozialismoruntz. Bestalde, Argentina eta Uruguaiko brigada ere egingo da, zeinetan errepresioa eta herri boterea landuko den, eta gainera kutsu berezi bat izango du brigada honek, ze filtroko gertakarien 20. urteurrena da urten. Ondoren herrialde arabiarretan izango dugu Sahara eta Palestina, eta bertan eskuhartze imperialista eta represioa izango dira jorratuko diren gaiak. Eta aurten brigada berri bezala izango dugu Gaztelat, Aragoi eta Països Catalans, eta bertan landuko da herri boterea, herriak burujabe eta sozialismoruntz, eta errepresioa ere. Aipatzeko ziurrenik Països Catalanesekoa iraian burutuko dela, diadarekin kointziditzeko, eta biazkeneko brigada hauek izango direla 15 egunetakoak. Ni Bolivian egon nintzen duela 2 urte, eta gehien bat iraultza demokratikoa eta deskolonizazioa landu genituenan egon da. Bolivia guztitik bidaiak egin genituen eta bertako eragile sozial eta politiko ezberdinekin bildu ginen. Eta hango errealitateaz ezagutzeaz gain, egin genuena izan zen Euskal Herriko egoera bertakoei azaldu. Eta gero itzuli ginenean Euskal Herrira berriro, egin genuena izan zen Boliviako egoera hemengoei azaldu. Nik dozein pertsona animatzen dut brigada batera joatera, arrazoi ezberdinengatik. Hasteko ez delako bidai normal batean, oporretako bidai batean horrelako errealitatea ezagutzeko aukerarik izaten, eta bertara joaten zarenean bertako errealitatea ezagutzen duten pertsoneikin elkartzen zara, eta benetan ezagutzen duzu herri horrek bizi duen borroka edo egoera momentu horretan. Gero nik uste dut pertsona bezala beharrezkoa dela horrelako gauza bat egitea eta baita militante bezala ere.